Ai, txuleta, txuleta, txuleta prestatu behar dugu, Maria! Bai. Zer egin behar diguzu, sagardotegiko menua? Ez. Nola ez ez? Ez. Nola ez ez? Ez diguzu egin behar txuleta, bakailo tortilla, gaztata ere sagar... Ez. Ez. Zer txuleta egin behar diguzuzuk, Maria? Ba, reposatuta egingo dugu, bai. Zagrebeko txuleta da hori. Ah, Zagrebeko bai, txuleta? Bai, Kroaziakoa. Kroaziarra zara, zu, bai, Maria, Maria Lovrich. Zagrebeko txuleta hori norakoa den jakin behar dugu. Zer behar dugu, zer osagai behar ditugu? Behar dugu txeri txuleta, reposatzeko irina, arautza eta ogibirinduta. Bai. Gero txuleta, espeziakin pasako dugu gatza, piper beltz beltza eta mostaza. Bai, mostaza. Gero egingo dugu patata. Egozita daukago ina. Bai, bai, bai. Patata lehenengo egozi eta gero tipulakin pixkatxo bat nahaztu. Eta hori da. Bale, hori da. Bueno, beraz, hasiko... Lehenengo patata egoziko dugu. Eteko dut eltzea urez, patata egoziko? Bai, mesedez. Bale. Auzo lanean arituko gara hemen, eh? Ondo jaten da Kroazian. Ondo eta asko. Ondo eta asko? Asko. Kantitatean? Asko. Bai, eh? Ari da patata egozten, pixkanaka, pixkanaka. Bai, bueno, prestatuko dugu orain txuleta, gatza. Gero... Hori da piper... Piper beltz beltza. Eta orain mostaza. Maria, zu Euskal Herria nolatan etorri zinez? Ba, lehenengo nire senara etorri zen lan egitea. Eta gero gu pentsatu genuen hemen bakarrik uda pasa. Piskatxo bat ondartzen eta buelta. Eta listo, buelta. Baina? Baina nire semea ezagutu zituen bere lagunak. Eta egun batean esan zigun, ba, ni hemen bizi nahi dut. Hor lan gogorra egin duzu hizkuntza ikasteko? Ez daukat beste aukera. Edo euskera, edo erdera. Ba, zerbait hitz egin behar dut. Zestoan adibidez, jendea ez du ingelesez hitz egiten. Orduan zehose behar nuen. Urdai azpikoa eta gazta ere? Urdai azpikoa eta orain gazta. Denetik dauka txuleta horrek gainetik. Dauka gatza, dauka piperbeltza, mostaza, urdai azpikoa eta orain gazta. Jesus, honek ematen du... Ez dakit sandwich erraldoi bat ematen du honek, gauza goxoekin. Esan dizut asko jaten degula ez. Bai, eta ari da ez konprobatzen, eh? Ah, eta orain kiribildu egin duzu. Bai, orain. Ez da zanjako bat bezala baizik eta kiribildu egin duzu, ez da? Bai. Orain rebasatuko dugu. Zu egingo duzu? Bai, bueno. Bueno, orain arrautzetan pasako dugu. Bai. Irin eta arrautzetan pasa. Patata probatuko dugu? A ber, ea nola dagoen, ea bozita dagoen. Ondo, nola egon behar du? Zer nabaritu behar dugu sardeska sartzerakoan patatari, patata zatiei? Ba, puzkatu egin behar da. Bale. Ez bada puzkatzen, orain dik ez dago puntuan. Ez dago egin behar. Ez erantzita geratzen da, baina ez da patata zatia puzkatzen, beraz, orain dik pixka bat gehiago egosik. Bai, pixka bat gehiago. Orain, ogi birindutan pasako dugu, txuleta. Jarriko dugu zartagian, biribirkia, frijitzen. Patataia egosita egongo da? Probatuko dugu? Probatuko dugu. Bai, bueno, niri apurtu zaite behintzate patata bat, eh? Oso ondo, orduan kendu. Kenduko dugu. Kendu. Bale, arraskan. Patata bota ditugu platerera, ura kendu eta platerera bota. Haize itxura hona. Tipula moztuko dugu. Hau da, orain... Hori da, Juliana era deitzen zaio horre. Tipula mozteko modu horre. Julien. Julien. Orain... Piztuko didazu mesedez berriro... Sua. Sua. Eltzearen sua. Eltzea jarriko dugu zutan, berriz ere. Bai. Artuko dugu... Gurina. Mantekila. Bai, gurina. Bai, botako dugu mantekila... Mantekila gurina... Eltzera. Hau, zabaldu egin behar da hemen.
Guriña, eltzean. Bai, mesedez. Oso ondo. Vale. Biribilkiari vuelta. Bete se jode. Croqueta herralde baten itxura du, kanpotik, ikusita. Bai. Bueno, orain tipula jarriko dugu. Guriñari botako diogu tipula. Bai. Vale. Eta tipula pesatxo bat. No zela, kondimentu egiteko. Bai, bai. Patata botatzerakoan pixka bat berrindu egin duzu, ez? Bai, bai. Pixkatxo bat, ba, txikitu. Pixkatxo bat, bakar. Bai. Eta, bueno, orain dugu alde batetik hemen kroketa erraldoi hau. Honi, bai. Andaluzia aldean flamenkin ditzen diote. Flamenkin, bai, badago, ez dakit gauza bera den edo oso antzeko, baina bai, horrelako, badute horrelako plater tradizional bat Andaluzia aldean, korto, eta flamenkin deitzen diote. Txuleta, bai. Paperak pixkat olioa. Bai. Udieza jo. Eta txuletari jarriko dugu onduan kondimentua, edo laguntzeko egin dugun beste zatia, patatak. Beitu ze asko. Bai. Ua, asko gustatzen zait horrela, eh? Ah, perresila. Perresila. Perresila gainetik. Ba, hauxe bai. Hauxe bai. Hauxe da, Zagrebeko txuleta patatarekin. Zegoxoa. Maria. Itxura ona. Itxura ona. Itxura ona. Ah, por cierto, mantal hori zuretzat, eh? Ai, eskerrik asko. Zestoako jubilatuen tabernako zukaldean ikusi nahi dizugu jantzita.